Nortzu joan zinen Bilbora? Danok. Danok, Bai. zure familikoak, amama eta tio eta ez. Amama Jose Pantomilez. Ez. Aite ama eta zuek, nebarrego. Eta gero aiteritxe fabrikiek pasautzien Lezama horraldera, da gero juitezen fabrikara ara. Bueno, lehen aipatu duzu, aitek ferreteran iabala bierra, Bai. eta ferreteran zer ikiabien? Bombak. Bombak. Eta gero orduen Bilbora joan zinen, ezta? Eta Bilbon nora? Aquella autonomia. Parientiek edo? Nire ama bitxite aite bitxitek. Baina ziren familiartekuek. Ja urrinekuek, baina hartekuek, baina beti hartu emon handizoke bana gure amamak. Eta ze bizitza egiten zenun, zenunero? Gotxin kalera urten da, zozar jateko ikusten bagainon, diru ikusten bagainon, gero zinti etxera eroen. Zantzik, batien pagazarri aldera eta bestien bestera ibili. Enfori pasau. Eta Bilbon ez dutzuen harrapa beste bombarde hori? Ez. Urrungo bombardeo baino harina guk, joan gainen. Da geratu gendion, Beranga? Beranga. Eta Beranga nun? Han be zenitxarteko eukizen ituz? Hantzi goinen Berangara eta bandu erotak izerbota bien, republiko ekartu gure bat abien, da familia oso familia majo bat, toko zakon, estazioen onduen bertan, gero edadeko neskaputilek ekizan Europe, eta gu gero kontu hori gero egun ditzea. Eta erdera zaitu bai? Ba. Ordurako ja... Haitik esatuzko. Egin adartek jendozu eta. Eta gero Berangan zer pasatu zen, ba? Aite esan duzu joan zela Karrantzaraino, ezta? Karrantzan geratu zen, Etxebarritako tioa kultzen da bezekaz da. Ganeo askon ezkero, beste atentzino bat egitea bien. Euren leku emoteko ero. Geratu zenan, da gero Bizkai buru bat zarretik deitutzien, fiteko bizerra ero, patxari pipi eta izan zarren patxari eta atarreko argazki bat, da bialtzeko. Pasaporti preparoko txila, frantzisera joteko. Da lentxe, haite eguaz, joan zan frantzisera gero.